Derbi Atletiken, taldeak ni usteat momentu honetan bisek ondo aiatziela. Atleti ikusi behar, oinarte asteana jokatzen onde, gazte honean da azte bukaeran, Kopa, UEFA, Liga, eta azte bukik paroiekin. Horrek eman berliki ondo tortzi zigola deskantzatzeko pixkat, baina azkenean hori importantia selezio egin dira ditu, entrenadore gutxien die, batea, nola aiatzien, baina usteat talde bisek ondo aiatzila. Atletik basagia, baina etxean jokatzen kanpoan aurten berdin samarde, baina etxean jokatzen intenside asko sartu gozeu. Eta partidu hasiera gorra izangoek. Realantzat nire partidu hasieran nengoala Realan Atletik amintzet pixkak klabide Realantzat. Aguantatzen bali mao ondo edo lortzen bali mao min pixkat ematie Bilbo Atletik hasieran, errespeto hori pixkat berdin dugu, porque oso konfiauta ikuste juk, etxian oso ondo juk. Igual Atletik egin ikusteza pixkat kontra aste honetan ikusi jego kontu honekin, pixkat UEFA kontuakin, selezio kontuakin, Muniain, lau jugadore junditu seleziora aste honetan, gero asko haitu ditzeiten Manchesterreko sarrera diela eta ez diela, eta partidu historiko zela, eta ni pentsatzea jugadorik eta entrenatzaile zentrauten goela Realeko partiduen, baina beti despiste pixkat ekartzeik, eta baina partiduen pentsatzen zatean bezala gaur hazilotua. Atzo arte selezio nibelienak kanpo nibeli dituk, beste goz batzukin, eta bertan egon dienak bakasa marran dituk. Hori mentalki partidu hasiera fuerte hartu baina ni usteat alde hortatik Reala hobeto aldatzen.